Ez duzu inoren beharrik ibiltzeko. Salto egin dezakezu, eta erori. Bakarrik jan dezakezu, bakarrik egin lo, eta amestu. Bakarrik eragin, sortu eta zabaldu. Bakarrik osatu, arnastu, oihu egin. Bakarrik bila dezakezu aldaketa, eta borrokarako prestatu. Baina mundua handiegia da batentzako. Altuegiak dira hormak. Eta munduari koske egiteko, ez alda bata zenbaki pobre egia, ez litzake hobe batetik batera pasako bagina. Zertarako bakarrik egin, elkarrekin egin dezakeguna? Gauza asko egin ditzakezu bakarrik, baina gauzak aldatu, batera aldatuko ditugu. Batera egingo dugu.